Bueno, Joli, zer, guazen? Bai, Xabi, guazen! Kaixo! Arratsaldeon! Lagunok, iritsi da eguna. Badakizu zergatik? Pirritxen umea jaio direlako! Ikusi nahi duzue nola gertatu zen une magikoa? Oi, Xabi, entzun duzu zerbait. Oso gutxi. Ikusi nahi duzue! Orain bai. Pirriz bihurria. Esan dakizu parkean, pixa egitea, debekatua dagola? Kotxoli de montru, txili pito, ez da pixa! Gudak bota ditu! Katzi Moreta, aurre mundura irten nahi dute! Pirritx ospitalera eraman behar dugu, berehala! Katzi Moreta, korrika lehin du! Hain justu, orain txabertan behar genuenean! Txilipito, chorizo plaplona! Aixe! Eta bultza! Hemen da taien lehenengua! Katzi Moreta, burua ikusten diot! Animo gulosa! Kotxoli de monte! Bitxilorez betetako zelaia bezain polita! Hortaz Lore deituko diogu! Txeda bestia! Artzazu porrot! Urduri! Lasai, Pirri! Kosko txiki atera zaio bekokian, baina hori dago! Puputxo hartu du, ia! Ongi etorri! Pupu! Eta Lore! Lagunok, Zuekin, Pupu! eta Lore! Pirritx etorri zitzaigun, amatxo izan alzuela. Gogotsunen goenetara, hemen bi umetxo batera. Goxo hartu dute titia. Oze bota puzkerra. Zukaltai ez zupardela, garbituka pastela. Sudurra bezain gorrina, ez jartzeko ipurdila. Hau Lore,
eta hau pupu, bailazo txikiak jaio zaizkigu. Hau pupu, eta hau lore, familia dugu mila pila kolore. Hau lore, eta hau pupu, irrien lagunak jaio zaizkigu. Hau pupu, eta hau lore, hau pa oe, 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 salchicha eta pure. Marrutas a la parta, etxeko roka bezlaria. Polikizua beko plakantan lore gure bertxolaria. Eskutxoak txiki txikiak, Oinak haundi-haundiak, begiak zabal-zabalik, oraindik ez dute hortzi. baina irri egitean ez dago polikagorik. Hau lore, eta hau pupu, bailazo txikiak jaio zaizkigu. Hau pupu, eta hau lore, familia dugu mila pila kolore. Hau lore, eta hau pupu, irrien lagunak jaio zaizkigu. Hau pupu, eta hau lore, hau ba oe, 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 salchicha eta pure. Eta hau lore, hau ba oe, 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 salchicha eta pure. Kaixo! Arratsaldeon! Zer modu zaudete? Bani zuekin elkartzeko irrikitan ara. Orain bi gehiago garata? Bai, hau nore da, ederra. Uda berria bezain polita. Eta hau... Kaka! Kaka ez, pupu. Puputxo hartu zuen eta jaiotzean. Bai, Bai. Ba, pupu izango da, baina orain kaka egin du, Bai. Ipurdia usainduko diot. Usain du. Txikia. Txiki-txikia. Puskartxoa. Bai, zea, usain du jozu ezuek ipurdia. Nukati pureta! Hori kaka delakoan nago. Porrot, aldaiozu pardela. Ala, meriendatzeko txokolatada! Aizu, pupu, gauza bat esango izut, Gure lagunen gana etorri, eta kaka egitea ere, eta zu txitxoa portatu, lore! Nukati pureta! Barkatu, pixka bat airoso gabiltza gaur. Airosoa! Beno, lasai, osaba porrotxek aldatuko ie pardela. Eta gero, zuei denoi aldatuko izue pardela, Ez. Bai, bai, bai! Ez. Bai, bai, bai! Bai, chorizo planplona! Beno. Segi, osaba porrot, segi pardela aldatzea. Osaba porrotx, meriendatzeko txokolatada. Hala. Aio, pelaio! Moldatuko alda. Pirrit! Zer? Urdurinago. Bai. Zeba? Aurrak hasi behar ditugulako? Azita ez goxo, bigarezi lasai neska! Begira, lagun on-onez inguratuta gaudeta, guztion artean hasiko ditugu. Zuek lagunduko diguzue! Eskerrik asko, ez genuen zuen gandik gutxiago espero, ara. Zer jatorrak, Bai, oso jatorra dira. Hala, guazen. Aizue, hemen gaude. Pardela zikinak kendu diet, gero garbitu diet ipurdia, gero pardela garbila jarritu diet, gero eman dugu paseotxo bat, gero eman diet titia zazpizerealekin, gero titia txokolate batidua, gero kontatu diet kontutxo bat, gero kantatu diet kanta bat, gero kulukatu ditut, gero lokartu ditut, eta hemen gaude berriro ere zuen artean! Txara, bero, bat porrozetzat! Aposa, porroz! Ez natu gingo dituzu eta siestan daude! Esan dugu txalo bero bat, ez pila bat, Marimo, ze politak! Bai, polita dira. Joli jolas, superpolitak dira. Bai, superpolitak dira, bai. Politena dira, pirri!
politetan politenak infinitu! Mekatxi porreta izue! Oi, porrotx, zer duzu? Polita dira. Bai. Eta nize! Ai, porrotx, zu ere oso polita zara. Bai, baina ez dira zu esaten, Porrotx! Guapito! Polita naizela iruditzen alzaizue. Zuek ikustea besterik ez dago. Ilargia baino politeagoa zarete. Eta gure umetxoa zer esanik ez. Kontxali de Montri, porrotx! Zer? Zergaitik jarri diezu arrantzatzeko zarea. Ala kaleko mia, hoi ez da rantzatzeko zarea. Oliengatik babesteko, Marimototx. Ba, ez da uli garaia, Ez da la obligada, ya begira! Ikatxi porreta, nik arramatuko gila! Ikatxi porreta, no zertuzea! Hor dago, lasai! Hor dago! Baina, non sartu da bihurri hori? Zuekin ikusten alduzu zuek! Nik ez? Nik bai! Marimototxen sudur puntan! Ze? Lasai, Marimototx! Banoa zugana. Aiene! Sontamanos arramatuko dut. Aiene! Aupa irujo! Aupa! Aupa laizola! Aupa! Aupa barriola! Aupa! Aupa porrotx! Aupa! Hemen da euli bihurri hori. Erakutsi. Ikusi nahi alduzu, Ba, begiratu ongi, bekatxi. Zer duzuna, bihurri hoain ez tia zueldengo. Ez da ulia! Zer da, ba? Listorra da. Asiste egin aldizu! Bai, bekatxi. Lasai putz egin goizu! Dida, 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 dida. No! Ui, zego, xua. Amona Josefinaren ukendua, ziur. Ez da monarena! Norena da, ba? Pupurena egin berria begira. Mekatxi porreta, txokolate kroketa. Aize lotxa! Aizue, ez parrik egin, Ene da, ara begira guztiak barrezka. Barrezkari aldia. Bai! Ba, txokolate kroketa zuentzat, ikusiko duzue. Bota egingo diezu ba! Ba, bai! Ene baina! Utsi tokilla! Bordela bota! Ba! Nahi duzue! Bai, bai, bai! Bip! Nahi duzue! Eta balua! Geldi! Porrotx, Zer, utzi pardel alde batera. utzi pardera alde batera, mekatxi porreta... Ala, Xabi, zu asteazkena bezala, beti erdi-erdian zaude. Ene porrotx! Zer, Begira, aurrak astoratu dituzu! nik esango diet, ikusten alduzue, aurrak astoratu dituzue, Zu izan zara, porrotx! Zer, Zu izan zarela! nik esango diet, zu izan zarela, zu! Zu zara, porrotx! Zu zara porro, zu zara, zu zara porro, zu zara porro, mekatxi porreta. Dizue! Ze? Erditzearekin! Oso sentibera nago! Hormonak dantzan ditu! Bai, non daude amonak dantzan. Amona! Eseri! ez! Hormona! Aizue, banik ere, hormonak dantzan ditute. Oien babarrunak dira. Mekatxi porrota, egia da, gotxua. Aizue badakitz egingo dugun. Zer, Ze? Pupu eta loreri abestu diegun bezala, Bai. kanta diezaiogun gure amatxo berriari. Pirritxi! Bai. Eta bide batez amatxo guztiei. bai. Aize, horretxua den, txintxo, txintxo. Txantxan gorri batek bezala amatxo kantatu nahiko nizuke. Goxo, eskatu gabe eman dizkidazun musuen truke. Ze polita, Zuzarenez nire ilargi betea eta ni zure iratxu. Sekretutxo bat esan nahi dizut, bihotzean gorde dezazunzuk. Zenbat maite zaitxudan amatxo. Eskerrik asko!
izan zara! Eskerrik asko, ara, txikiak lasaitu dira, eta ni ere bai. Eta ni... Bai! Ederki hortaz? Aiene, entzun alduzue? Zer izan da hori? Kontxoli de Monti! Ze polita! Eta ze maitagarria aurrak atsegin dituela dirudi? Aurrak atsegin dituela! Ekatzi porreta nik esango dio zerbait zakur horri. Aizu, zakurtxo, zorritxu! Aurra hauek gure umetxoa dia eta utzi pakea gure umetxoak, Xapi. Tos, Bekurtxo! Tos! Ikusi! Begira! Ara, eta guain zuekin zartuko da gainera. Lasai nik ezango diot. Aizu, zakurtxo, zorritxu. Aurra hauek gure laguna dia eta utzi pakean gure lagunak, Mariko! Asalara zegidu, no? Xapi. Eta orain? Zapata politak, Olentzeroko paritu zizkira. Kontxoli de Monti. Ekatzi porreta. Tos! Urri! Hori ez egiten? Hene ba, barrezka joan ez da ba. Ekatzi porreta izue. Pupuketa lorek kakagin didate. Txakurra pisa, azde ongi etorria egin didazuena, Aizu, zalapartarik ez gero, Berriro urdurituko dituzuta txikiak. Bai, eta atxeden hartzea eta lasaitasuna oso garrantzitsuak dira umeak osasuntxu egoteko. Bai. Eta osasunaz ari garela, lagun berri bat aurkeztu nahi dizuet. Bai, umen mediku laguna! Tiritatxo naiz, zuen laguna, opa dizuet, osasuna, koloretako, tirita bat, opari daukat, nik zuentzat. Bai ederrak, bikiak, Pipizaleak biak, bihotzak, taupa, musurik ez da falta. larrua zala lehun, Laztanak gauta egun, begininietan distira, iriz guri begira. pozak tristurak denon artean, partekatuta bizi gara. Irrien lagunak Euskal Herrian, euskaratik eta euskaraz. Agur familia, laste arte, puta lore, sano gaude. Aio tirita, tiritatxo, besarkada bat, tabilpatxo. Zori tiritatxa, eskerrik asko. Agur tiritatxo. Kaixo, maitia! Besarkada bat tabipatxo. Etorri orduko baltzoaz ba. Ez, oraindik ez noa. Pupu eta lore denon artean zainduko ditugu. Bai. Baita zuek ere prest zaudete laguntzeko? Bai. Lehen ere baietz esan dute. Eta nik emango die titia puputaloreri. Eta zuek ere titia emango izuete, Eta nik piperoia emango diet. Erne orduan! Aurrak azten lagunduko diguten kontutxo batzuk ikusiko ditugu eta. Begira titia ematen. Zerra ma, ni bezala. Bai, jatea eta edatea beharrezkoak ditugu. Baina aurrak amaren bularra hartzen duen bitartean, goxotasuna ere jasotzen du. Eta goxotasuna janaria bezain garrantzitsua da, sano azteko. Aizu ba, nik piperoia emango diet. Eta ni titia, zoi bezala. Oi, jorrot. Aiene, baita ere maite egiterakoan, Begira, musuak ematen dizkiogunean, papa eta pa. masajeak ematerakoan, Gero emango izuen ni masajea zuei.
eta elkarrekin jolasten dugunean. Aizu, Aníbal noa titia ematega emateko prestatxera. Aurrak gustora sentitzen dira, eta honek ala jazten lagunduko die. Eta zer esanik ez, plistiplastan bainatzerakoan. Ara! Egin zaitu? Eta orain, zuen botako dizue! Guri, Eze ez? Guri ez, Guri ez? Ziritatxo! Begira! Pololoak! lasai pirritz, lautan eta besterik ez dira izan. Blai ditut eta... Beno, egoizeak legortuko dizkeit. Bai, Ados, lasai pirri. dena den, aizue, badakizue osasuntxu egoteko botikarik onena zein den? Nik! Zein? Ni badakit! Titia matea eta prestatu naiz horretarako! Aizue, katxondik eta gutxiago, ni seri joari naiz eta. Horixe, porrotx! Bai. Uharkabean baina asmatu duzu. Ah. Barreak eta laitasunak gorputzari indarra eta osasuna ematen diote. Barrea bai, titiak ere, bai, nahi dituzue! Ez dute titirik nahi. Baiet esan dute. Ez diote. Porrotxe titia nahi dituzue. Ez. Esan dute baiet, porrotx. Bai. Beno, bat hori titia gotxo-gotxoa dagota, hala. Osasunetxea barra izango duzu. Txanga beroak, porrotxetxat! Txanga marino! Azalpena behar du porrotxek. Esango dion? Bai. Ongi. Porrotx? Sí, Zatoz. Zu ez zara emea? baina bularra baditut. Ara porrotxetzala ama. Baina nik ere nahi dut. Orduan zuk ere emango diezu titia? Bai, maitatasunez. Venga, ba, denok titia matera. Esnetan, pupuloren iraurrean, Espainiak, lastan bularrean. Dena da bizi, dena jolas, dena osasun, dena goxotasun. Enaiz eme baina, bularra baitu. Enaiz ama baina, nik ere nahi du. Maitasunez, elikatuko zaitu. Pero titia matea, hala! Hau jaia, zure masai nire bizan, hortzak ur, begiak izan. Egin jauzi bat, egin tantzazira ibili, egin kili. Enaiz eme baina, bularra baitu. Enaiz ama baina, nik ere nahi du. Aitatasunez, elikatuko zaitu. Enaiz eme baina, bularra baditu. Enaiz ama baina, nik ere nahi du. Aitatasunez, elikatuko zaitu. Aitatasunez, elikatuko zaitu. Apa porrotx, apa padria! Ara ba, behin titia hartuta honera, apapara joatea da. Bai. Basoaz pirri. Bai, guazen pasiara, joli. Guazen. Apa. Arrapatu tiritatxo. Ai. Pidit! Arrapatu. Pidit! Zer? Zatozona, pidit! Aurrera zaitezte ba. Zer? Pidit! Begira, gure lagunekin gaude. Bai. Eta zu, denbora asko damakizu lagunak ikusi gabe. Bai. Urte osoa. Beno, 16 hilabetez izan zara urdun, pidit. Eta gaurkoa zure eguna da. Bai. Hau zure tokia da. Zure unea. Bai. Gozatu gure lagunekin, pidit. Bai. Ni arduratuko naiz umetxoekin. Aio, pelaio. Agur, porratx. Bai. Bai, baina, zera, etorri. Parratx. Bai, pidit. Ara,
Kanpoan honezkero hotz da eta ipini mantatxoa, Lasai, eta izkitu metxoak oztuko eta gozatu gure lagunekin Pirritx amatxo izan zara. Lasai, Pirritx! Ni arduratuko naizu metxoekin, lasai. Parratx! Bai, pipi. Euritan takasiz gero, ipini plastikoa, Jarriko die burbuja, lasai, eta izkit boustiko. Disfrutatu, gozatu, Pirritx, osaba porrotx arduratuko da eta umetxoetan, lasai. Parratx! Nigarrez hasten badira kinkilikrian katxoetan. Kirikilian katxoetan. Bai. Gero txupeta jarriko die, gero emango die titia, zazpidelarekin txokolate batilo. Zu lasai, Pirritx! Pirritx, amatxo izan zara. Arduratu bai, larritu ez. Denon artean arduratuko gara, eta ni osaba porrotx arduratuko nahi. Begira, Pirritx! Parratx! Motor, zen nahi duzu oraingoan. Gogoratzen zara zer egin behar duzun, ezta? Txupeta, geno kilikilikin manta, gero burbuja, gero da, inbeste gauza esan dira, astuta dago pizka bat ere. Ara, abiti guztian, mezu guztieta, eta orduan abezutu burbuja, txubetia, orain txebertan, korrika! Ika, badator korrika, badator korrika. Lasai, Pirritx, ni arduratuko naiz. Pirritx, zer esan diozu? Abutu guztian mantatxo, abekotu ez eta da burbujatu teko. Lehenoko Tos! Olentzen horren lehenguzua, zuk uste? Aizue, txakurra handia, ikusi alduzue! Non dago? Hor, eskerrik asko! Ea! Aizue, txakurra handia, ikusi alduzue! Non dago? Hor, eskerrik asko! Ea da! Baina, zuetzara txakurra? Ez, ni Pirritx, ara txakurra hementxe. Aizu, zurekin aldator txakur bihurri hau. Hau, kaleko txakurra da. Txakur askea, Bai? jatorra, eta leiala. Kontxali de Montrik. Eta zu, nor zara zu? Hori? Largabizta, kataloxak erabiltzen ditudalako. Bai. Bibegik baino gehiago ikusten dute, lau. Bai horixe. Arrazoi. Basoa zaintzeko erabiltzen ditut. Bai. Zan ere, baso zaina naiz. Wow. Animalien maitalea. Ai. Naturtzalea. Aizu, ni ere naturzalea naiz eta animaliak asko maite ditut. Hala, zorte ona izan dugu adiskide. Lagun berriak egingo ditugu gaur. Bai! Pitsi bolin bat, ni badu zutzako, apain jantzita, apapara joateko. Aizuta txikiak? Lasai, tirita txorekin gelditu dira. Jolasean, Pirritx. Txakurtxo, txatoz. Mekatzi porreta, zahur, bihurri hau berri hemen. Lasai, txakurtxo. Porrot, ez da bihurria. Zatoz begira. Hau, largabizta da. Iopa! Kaixo, txapelauti. Eta hau, zeizen du txakurrak. Ez du izenik. Ez du izenik. Ez eta buztanik ere. Ez da ere. Jabe malapartatuak moztu zion nonbait. Nola? Zaz! Fuera! Entzun bere historioa! Katzi porreta, egia da, ez du buztanik. Dantzan ari da. Aha! Nor da nire lagun, nor da nire laguna. Autoz ekarri ninduten, ta atetik jaistean, bakarrik geratu nintzen, kale gorrienean. Ezatzinen laguna, Nor da nire laguna, kanpoan bizi naiz
eta bizirik nago behintzat autoak pasatzen dira bater ez da niretzat Noda nire laguna Noda nire laguna Noda nire laguna Noda nire laguna Barkaidazu, purrustak egin dizkizut. Herri eta orain zure historioa entzundakoan zure laguna izan nahi nuke aizu. Sí. Aizu, beste gauzatxo bat esango dizugu. Hemendik aurrera, lagun deituko dizugu! Hoxe. Arata, puputa lore ere zure lagunak izango dira. Baita, Ara. jolijolas ere. Hauek aldira txikiak. Bai? Bai ederrak, azetxekor txiki parea. Eupalatxo. Hola, San Fermín! Eupalatxo. Ja leonak dirata? Gauza naturalakara. Umeak egoki azteko, naturari entzun behartzaio. Naturan, dena da bat, dena dago lotuta. Ara? Ara? Txangoan! Eta txantxangorria gurekin. Kalte egiten badiogu naturari, geure buruari egiten diogu kalte. Apa, porrot! Tori, txukunurruti! Sardin zarrak errekan! Nola izango dira sardinak errekan? Txitxarrua dira txiki-txikiak. Hau desastrea, hau kalamidadea. Baina nork eragin ote du ondamen hau. Ene bakeu! Enuen hau zuegandik espero. Uztanik ere! Iaso hau oraintxe bertan, derrepentean, ea ba, mugi. Eta zure bai, porrot! Ala, alperrotxo! Altxepurdia! Zuzara porrot! Eta zuzara, porrot! Nire porrotxan naiz! Ba bai, ala! Katxi porreta! Bi porrot! Nahi alduzu! Ez, eta txitxo portatu, porrot! Txitxo portatu, porrot! Ala, altxepurdia! Eta zi fiziteria jasote, txorizo plaplona! Natura maitatu eta errespetatzea, geure eginkizuna da. Gauza bakoitza, bere tokira. Organikoa, Aha, papera eta kartoia, ontziarina, errefusa, oho, gure txikien partelak ere bai. oho. Porrot! Olio zikina ez arraskati bera bota! Boto batean gorde, Aizu, Marimo, eta zuk ez zeura alperdi galtzen utzi, beharrezkoa ez denean txorrota itxi. Aizue, etxeko argiak itzali behar dira. Klik! Klik! Argiarekin zentzuz! Ei, hori paper jarioa! Paperak bialdetatik erabili behar ditugu. Eta zarrekin eskulanak egin ditzakegu. Karetak edo? Aha, natura zaintzea, bizitza babestea da. Landarerik eta animaliarik gabe, oso tristea litzateke bizitza. Gaixo legoke mundua, eta gu, ere bai. Kontxoli de Montri larga vista. Ulertu dugu. Gertutik hasi behar dugu etxekoa eta ingurua zaintzen. Baini orain bertan hasiko naiz. Lagun! Lagun! Nun zaude! Hala! Hemen data! Eman buelta, peri buelta! Hemen txabetan! Hemen, erakutsi purdila denoi! Hala! Horrela, lagun, begira! Kutsi, ipurdia erakutsi. Tori, porrotzen oparia koloretako izan zuretzat. Mira. Ara! Amonaren hautsak entzeko lumak dirata! Eskarrik asko, katxi, bau, sentitzen naiz. Txalo bero bat lagunetzat! Doktore. Aizu, atzegin duela dirudi, pospozik dago. Baita ni ere zuek ezagututa. Gaurtik aurrera, elkarrekin entzungo dugu natura. Kontxoli de Montri, entzuten da! Larga vista, zer da natura? Etorri nirekin, eta begiratu ingurura. Zergatik dago mendian, hainbeste izitezu
Zain dago begiak itxi eta zukaditu dezazun. Noiz jarri zuten gordina, ilun bat izarretan. Sinesten hasi ginean gure ametsa izuenetan. Zenbat espezie dira, desagertu direnak. Gehiegi zaintzen ez da ditugu gaur gurekin daudenak. Zergatik dago bazoa, horren astonatuta. Pagoak dantzan dabiltzaitzeari gerritik oratuta. Gerritik oratuta. ¡Gol a larga vista! Ara, lagun! Lagun! Oso gustura dago zuekin. Zuen artean geratuko menda bolada batez. Benetan! Aha! Irrit! Gurekin galditu nahi du! Gurean hartzea nahi duzue? Bai. Bai, araba bi badituguta. Hirugarrena. Lasai gure lagunen galdetuko dugu. Zer iruditzen zaizue, lagun txakurra gure artean bizitzen hartuko dugu? Bai, egin kontu horretarako bete behar batzu izango dituzuela. Esaterako? Berarekin pasiatzera irten. Egia esan, gurekin etortzaitezke lagun, bai, pupu eta lorerekin batera. Jana ere eman behar zaio. Lasai, nik emango dio titiko txua. Txakurra da. Koskakingo dizu titian. Neko emango diot bibereia. Ara, eta orduan nik, eta zer egingo du nik, eta nik, zer egingo du nik, eta nik. Zuk porrotx, Zer. beste zer egin. Garrantzitsu, garrantzitsua. Garrantzitsitsua zer da nik egin behar dudana. Jantzi, poltza ederrau eskuan. Aira! Super! Porrotx! Eta jaso itzazu lagunek kalean egindako kakak! Marimototx! Zuk ipurdia garbitu beharko diozu. Zuen zereginak ez dira makalak, Oso garrantzitsua dira, bai hori ze. Bai? Ara, baina ez ditugu beteko lagunek kaka egin artean. Oixe! Ba esango nuke orain bertan kakalea sartzen ari zaiola. Bai zea. Kaka gurea erraparatu! Dantzan ari da, Pirritx. Bai, Sabel dantzan ara. Honek esan laki euskal dantzik. Ba, bestu jozu fandango Ea bat. ba, ea, guazen, lagun! Andre Madalen, laurden erdi bat, olillo, aita kamari, ekarrezion, amakordainoko odillo, haupa Maurizia! Tori! Egin du mokoiotxoa! Mokoiotxua, kriston kakaparrastra eta bidaz etxorizo plau. Zaudete, lasai, mugitu egingo dut, Lasai. ikus dezazuen. Piritxe mugituko du kakaparrastra. Iepa, ala! Tori, venga.
Begi, ala. Baina lagun, ez usaindu. Zergatik ez du zainduko. Zer da? Aizu ni batzutan usaindu du nire ipurtzulua, Ui, ze zikinko. Lasai lagunok, Zer. ni hasiko naiz. Iep! Apa, Marimo! Zapaldu gabe beste. Ekin, Marimo! Lagun praz? Bai. Txa-txa-txa, mugitu izatza. Txa-txa-txa. Ja, garbitu ipurdilla. Ja. Txa-txa-txa, mugitu izatza. Txa-txa-txa. Garbi-garbia lagun, Ala. begira. Iritsi da nire momento historiko. Zure txanda, porrot. Oso garrantzitsua da. Aurrera, porrot! Aurrera, porrot! Porrot, bat bi eta iruta, pentsatu gabe, Bertsolaria, tita, bertsolaria bezala, bapatia. Momento historikoa. Eta zuze begiratzezu, etxipiron. Berea da, kaka! Bai, berea da, tani jaso barde, bekatzi moreta. Apa, porrot. Momento historikoa. Berua dago, begira, ikutu pizka bat. Zer katxondikleta, porro. Katxondikleta emango zuni zuri. Zari, Nahi duzuen pizka bat. Gero musua banatzerakoan emango duzuen, bai? izkutatu hori! Izkutatu. Izkutatu! Bigun do. Larga bista, gai izango ote gara txakurra pulamentu zaintzeko! Zaindu, lagunek zainduko zaituzte zuek. Arraia beltza, Ze, ekaitza nio! Tximista batek jo du basoko pago bat. Ora, bete-betean eman dio! Banoa, ziztu batean, sua itzaltzera. Bale ba! Aio! Aio! aio pelaio. Txalomero bat argabizta detzat, txalomero bat. Ika. Bada torko rika. Porrot! Sí. Bada torre gaitza! Aiene, joli jolas, guazen mazu aterpera non Guazen, baite? guazen. Bai, bagoaz babes bila. Bai, segi. Ene, Xabier eta zu kapelatxo postmoderno horrekin eurita, mama! Lasai, segi. Ipini jakabestela. Segi, bioio, agustik, Segi hemendik koldar guztiak, hemen gelditzen gara eta Euskal Herriko usartena. Marimoto, ni bilurtutan nagotazu. Ni ez. Apa! Bai, porrot! Kaixo, Marimotots! Ni nauzu ikusi, ez nago hemen. Bostekoa, porrot! Ez nago. Bai, hortzaude. Emango diot! Bai! Emango diot! Bai! Apa, porro, txaupa, porro. Ea, bosteko hori, Bai, porrot! Apa, Euskal Herria! Oso zoi hau. Oizue, Sí. baina non dira bi palazo txikiak? Pirritxekin, babes bila! Aiene, lasai, zaudeta lasai, goxo, siestan daude. Bizita, agurtu! Oh, Mari Calambre! Haupa, Pirritx! Lagunok! Kable eta alambre! Zuekin! Mari Calambre! Serotonina! Serotonina! Dopamina! Adrenalina! Tristura sendatzeko aspirina. Zientziak dio hori. Egin irri! Kable, talambre, Mari, talambre.
Mari Kalambre! Aspaldiko! Bai, ba, aspaldi honetan, zientzian murgildutan abileta. Zientzian! Eta zer da zientzia? Zer den zientzia? Ikusi eta ikasi! Ulalala! Aizue, zientzia uste kabez eta opariz betetako zakua da, eta idaiekin jolasean ikasi egiten dugu. Ara, sumendia! Mongolzea naia! Esperimentuetan! Globoa asmatu zuten. Bai, ba, historian zehar, zientzilari eta asmatzaile ugari izan ditugu. Galileo, Galilei bezala. Honek termometroa asmatu zuen. Aizue, hemen gaizorik den. Eta ni gaixo-gaixori, begira ze termometroa. Galanta, porrot. Ni bera data! Zazpizeralekin gotxo-gotxua. Tira, eta ez hori bakarrik, Bera, iparrorratza eta teleskopiare asmatu zituen. Eta honela jakintzen, lurra etzela unibertsuaren zentrua. Pilotatxo bat besterik ez. Hau ere, Einstein alda. Noizki, Einsteinek, elektrizitatearen indarra ikertu zuen. Bai, liduragarria, baina gaizki erabilita, suntsitzailea. Eta emakume hau nor da? Marion Donovan, berak 7 urte besterik ez zituela, hortzetako pasta, asmatu zuen, eta geroago amatxo zenean, pixoia da. Eta hori nor da? Marconi, irrati asmatu zuena. Oleitzero joan zan. Bai zera, porrotx, hori Antonio Meutxi da, Bai. Bai, berak, bere bulegotik, bigarren solairuan zegoen emakumearekin hitz egiteko, telefono asmatu zuen. Hala, nire aitona, ze polita. Tankera! Nire fotokopia da, bai. Ikus dezakezuenez, asmakizun batzuk bizitza ulertzeko balio izan dute, eta beste batzuk bizimodua errezteko. ¡Qué polita! ¡Ara! ¡Nino! Bai, bai? Telefonoa eta guzti. Bi, lau, sei, jota, kokota, kotxeta, pota. Tira baizue, edo norri izan daiteke zientzilari eta bizitza abentura birtu. Eta orain, ikusi nahi duzuen nire azken txatxilinbentua? Bai! Eta zue guztio? Baita ere. Ongi da ba, Mari Kalambre. eskerik asko joli. Ona hemen, nire azken lana. Txintxo, superrobota. Aurrera, Txintxo! Eta zergatik da, Txintxo? Txintxo. Zergatik da, Txintxo, Mari Kalambre. Txintxo, bagauza guztiak, txintxo egiten dituelako. Ongi, etorriko zaigu, bi umetxo berrikin etxean. Kalambre! Eta zer egiten du? Txintxo gauza mordo egiten du aizue, adibidez, ilea lehortu. Sumatzen zaizu baia zerrazkera punkia. Aizu, ez aiozu mototzak lehortzeko. Jarri baurrean. Aurrean. Txintxo, lehortu ilea. Aurrera. Mari motorzazu. Goldi! Aizu pirritx. Zer? Txintxok soinean daramatzagunak kendu gabe plantxa egiten badaki. Bat ere erantzi gabe? Bai ba? Ba, hainbeste titibera, simurra du soinekoa. Nik ere bai. Gantza idazu, Txintxo! Bai. Hainbeste titigora, Txintxo. titibera nire. Egizu plantxa ba. Gero nire txanta, Hainbeste titigora, titibera. Aizu, Txintxo! Pololoak ere plantxa izkidezu, baina kontuz, kotoia data. Ikutu txiki bat, besterik ez. Hemen, hemen. Barkatu, birritx, aizu batzuetan teknologiak ere izaten ditu. Aizu, Kalambre eta uzer da?
Hautsak entzekoa? Bai. Abai? Erakutsi belarria denok oraintxe berta. Tira, Eko txintxo. garbila dauzkate. A ber, Andereño, eta zu? Mira ze pelotita daukazu. Aizu, mesapea garbitu beharko jazu, ze... Txintxo, dena ea ba, garbi. kendu hautsa. Bai. Aurrera! Aurrera. Ai, hace maricalambre. Eskerrik asko, txipi. Aizu, urainik egingo dizu zuri, bai. Bai. Jarri horrela txorimanoa bezala. Ea ba. Kili, kili, maripili, kutsi, kutsi, mari, kutsi, pitito, potota, eta biota, kutsi, kutsi, kiriki, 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 Trabatu kiriki. egin alda. Ez ba, haizue, txintxo makina bat da. Bihotza badu ba. Bai, baina ez du sentitzen. Ez dakiz zer den maitasuna? Bota pa. Ez du musurik ematen, baina pa. zaudete lasai, Honetarako gure laguntxo guztion ziontziaz baliatuko gara. Haizue, zuen alaitasuna eta maitasuna behar ditugu. Egon, Txintxo, zoaz esperimentu maira. Atzera! Tos. Maitasuna eta alaitasuna? Irripotoan eta musupotoan bilduko ditugu! Hori da, pirri! Bai, marimo! Denon irriak eta musuak bilduko ditugu! Hementxe daukagu. Kontsoli de mantrifolizo. Ze askarra. Ni hasiko naiz irri egiten, eta kilimari gabe. Angi. Bat, bita, hiru. Daiko. Txikiak ere prest ditugu. Bete dugu, porroz, pixkat. Ea ba, gure txikia. Ze polita. Daiko. Eta aldugu botoa. Erdiraino, porroz. Hala, bazuen irria behar ditugu orain, Hasiko gara, hemendik ezkerraldea. Honekin, Presa haudete! Bat biteiru! Meriendatu gabe tortzeko ongi dago. Oain alde ontakoa. Presa haudete! Bat biteiru! Ongi. Haue bokata janda etorri, Beste aukera emango diogu. Beste aukera bat, Beste aukera du. Presa haudete! Bat biteiru! Txali de Kantxi porreta! hori, haizua pixka falta zaigu! Deno batera, presa haudete! Bat biteiru! Aposkal Herria! Bai, bete dugu potoa! Opa, porroz! Zuen irriak, bai liluragarriak. Txintxo gero, txintxorentzat Hori dira. da, txintxoretzat. Eta hori joli! Opa. Lagunok, hemen, musu potoa, bete behar dugu. Marribuizkoa, hasiko nahi. Ba biteiru, pa! Ba, xabik eta biak porru patatazkoak, Ba bakitairu. biteiru. Ba! Horrela. Eta orain zuen musua, bota! Marubi, txokolate, txokomarubi, Supilla. chorizo pamplona, Bota! urdai azpikoa, urdai egozia, makarroia tomatearekin bazkaldu du horren, sierra, paella, menestra, patata gerrioz harrerara, gazta tarta, txokolate tarta, zagar tarta, kafe, Pixka porroz! patxaran, Andereño, patxaran, mozkorduko diguzu. Zapaldu induzula! Hala, Ui, belarrian duzu da. Lasai. hala. Orain, bai, bete dugu potoa. Bete dugu potoa. Bai, baina izue. Xabi konturatu da enbutua falta zaigula. Lasai, nik ekarriko duten butu bat eta. Enbutua, zertarako? Ba, bestela, Dariola hasiko gara neska! Txapelduna, txapelduna, oe, oe, oe. Txapelduna, txapelduna, oe. Euskal Herria, Euskal Herriko selezioa. Porrot, zerra raio talarista da, enbutuarekin! Enbutuaren bila joan da begira ze trofeo eman diaten. Euskal Herria! Porrot, trofeoa dirudi baina! Zer? Enbutua da! Abai! Bai!
Txapeldun, Tira, porrotx. Zatoz, jarri hemen goian. Bat, bita! Eutxi goiari. Bat, bita! Gora. Bat, bita, iru! Victori, Euskal Labela. Angi, Sí. jarri. Ea ba, lehenengo zuen barreak botako ditugu. Barrura! Aporta dirria! Aski! Eta orain, zue guztion musuak. Aupa! Zuen moixuak, bai moixuak. Funtzionatuko ote, Marina? Naiko! Haut magikoa botezkera egin bai. Euskadi ezazkiegun. Laguna! Denok batera! Eskuak gara! Gora! Haut magikoak hartu. Triki, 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 tri, besapetatik. Triki, triki, tri. Txirri, txirri, txirborreti. Pirri, pirri, porriti. Eskuak gara! Gora! Estindu haut magikoak! Kuba, ze polita Kuba. Kubako lagunak, politak dira. Txa, txa, txa! Bat bi eta hiru esandakoan, hautz magikoak enbutura prest! Bai! Bat! Bat! Bi! Bi! Eta hiru! Bota! Wow! Iritsi da udaberria! Aizue! Txitxo, barrez ari da eta oizue lagunak, lertu dugu, eskerrik ezta! Hola, Maricalambre! Pozarren nago, badakizu zergatik? Zergatik. Puputa lore goxo hasiko ditugulako guztion artean. Tiritatxorekin osasuntxu hasiko gara. Eta largabistarekin, naturarekin bat biziko gara. Maricalambre zientziaren sekretuak erakutsiko dizkigu. Bai, baina beste osagai bat falta zaigu. Zenba? Kultura. Eta zer da kultura? Ba, begira. Kultura... Kultura! Nordio kultura! Ni. Zok, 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 zok. Kulturak egiten gaitu, eta kultura egiten dugu. Mundua ulertzeko erabat, eta munduan egoteko modu bat da kultura. Baita, mundu zuzenago baten alde. Aritzere! Kultura, edertasunaren aldeko apostua da. Eskerrik asko! Eta beste kulturekin, elkar ulertzeko, zubia! Zukaldea da kultura! Kroketak ere bai? Bai! Mira, kultura faltzeko gau. Arrauntza prejituarekin. Bai hoizi. Eta zehazka, eta monaren ipuinak! Mona! Zuede kultura zara. Eta aitona ze. Aitonaren bertxok ere bai. Aitona txorizo planplona. Hau paitona, eta askatasun egarria, eta jakin mina! Bidaia da kultura! Arkua, gezia eta jomuga! Guk usain eta kolore berezia ematen diogu kulturaren ostadarrari! Noski! Euskaldunok asko dugulako kulturatik eskaintzeka! Kanta diezaiogun, alaita sonare! Etxo, Martin Bertxo! Martin Bertxo. Martin Bertxo. Martin Belaguntza. Martin Bertxo. Eguzkia banderatza. Herrimen ostadarra. Irudimena. Irribarrez lortu ezin dena. Ametxe egiten du esnagonarren. Aske bizitzean zein eder garen.
betxo, eguzkia banderatza. Herrimen ostadarra, festak hemena, irribarre bakoitzak dakar garaipena, dakar garaipena. Betxo, Martin, betxo. Hei, eta txikiak non daude? Hemen txedira. Hei, irria, ezpain eta bihotzetan, politena jasoz eta politena emanez, hasiko gara, guztiak! Noski irrien lagunak garelako? Irrien lagunak? Bai. Bai izen politxa gure klubari jartzeko. Irrien lagunen kluba! Eta zer da kluba? Ba lagun talde handia. bai. Hoixe. Kuadrilla zabala. Hori! Familia, gu guztiak! Bai, Baltxa ipurdia deno, zutik eta kanta diezaiogun gure klubari. 1, 2, 3 eta 4. Txalo! Bat, bi, hiru eta lau. Bat, bi, hiru eta lau. Bat, bi, hiru eta lau. Euskal Herriko herrien lagunen kluba da hau. Etor zaitez, gurekin, jolastu ikasi kantatu irregin. Ongi pasa, lagun berriak egin nahi badituzu. Amaika saltza martxa, dastatzeko aukera duzu. Irriñoa, ahoa, ilgiak gara, barrea, aurkazten aizeldu. Hemen denontzarago aukera, bat, bi, hiru eta lau. Bat, bi, hiru eta lau. Bat, bi, hiru eta lau. Euskal Herriko herrien lagunen kluba da hau. Etor zaitez, gurekin, jolastu ikasi kantatu iregi. Naranja, horia, morea, berdea, kolore guztiak ditugu maitea. Zurea, erakutsi nahi badiguzu, zatozu gana, hau pasu! Euskaraz mintzatzen gera, hori baita gure izkera. Gurekin euskaraz egin, euskaraz maitatu, euskaraz bizi. Aritu eta politu, korpuz osoa sentitu, zure barruko bizipozaren sua deskubritu. Musika zerri motxa, emozio eta hotxa, eta zarena erakusteko kanporatu lotxa. Bat, bi, hiru eta lau. Euskal Herriko herrien lagunen kluba da hau. Etor zaitez, gurekin, jolastu ikasi kantatu irregin. Bat, bi, hiru eta lau. Pozik daukat bihotza, daupa, egin dugu salto, Pozik daukat bihotza, daupa, egin dugu salto, Mizurekin, zumirekin, salto brinko elkarrekin. Mizurekin, zumirekin, salto brinko elkarrekin. Mizurekin, zumirekin, salto brinko elkarrekin. Mizurekin, zumirekin, salto brinko elkarrekin.
gaitasuna da hori. Eman da jasko jasota eman badago ederra hori. Eman da jasko jasota eman elkartasuna da hori. Eman da jasko jasota eman badago ederra hori. Euskal Herria, Euskara eta Herria, Euskal Herria, Euskara eta Herria, Euskal Herria, Euskara eta Herria, Euskal Herria. Euskara eta Herria. ¡Vamos, Euskal Herria! Lagunak lagunari, zurgorria opari. Lagunak lagunari, zurgorria opari. Gero musu emango dio lagunak lagunari. Lagunak lagunari, zurgorria opari. Salto musu algara, irrien lagunak gara. Salto musu algara, irrien lagunak gara. Taupa taupa lagunak aupa, salto musu algara. Salto musu algara, irrien lagunak gara. ¡Vamos, Euskal Herria! Hei! Opari bat ekarri dut Lore eta Pupurentzat! Zer da? Irria! Herria aldizkaria! Begira, begira! Irria urte osorako eguzkia. Hemen zaude porro! Eta piriz puputalorekin da larga bizta marikarape. Porrotx! Sí. Hau! Pupu eta Lorentzat dela! ¡Hala! Me cacho por esto. Mila esker horta zinero ikusiko zaitugu, Martin Ber! Eta egunero! irrienlagunak.com Yo, Martín Bercho. Irrienlagunak.com Etxo Martin Ber! Irrienlagunak.com Etxo Martin Ber! Ciao! Papá Martín Ber. Hei! Banoa irria zabaltzera! Yipi! Eta orain, espagueti, Martín Ber, espagueti! Sorry. Bai fuertea. Eta orain bai lagunok! Xabi? Jarrai dezala festak! ¡Apa, borroquín! ¡No sabes! Makel tume tume papa Makel tume tume pa Makel tume tume papa Makel tume tume pa ¡Santo! ¡Osongi, marimonongi!
ikasi. Herri bat osaturik euskaraz nahi dugu. Hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera, martxan jarri da lege berria, euskaraz Euskal Herria. Hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera, martxan jarri da lege berria, euskaraz Euskal Herria. Apa lagunok! Apa Euskal Herria! Kontutxo bat ezan dizugu. Guk pailazo, sudur gorriok, irrien lagunok. Koloretako mundua nahi dugu. Bai. Euskal Herritik, euskaraz, auzolanean. Hori da? Eta munduari kolorea gaur zuekin. Galegos, katalanez, euskaraz eman nahi diogu. Eta badakizue zer esateko, maite zaituztegula. Hori da! Apa zuen! Koloretako mundua! Amaitila! Y ahora! No temáis, que no temáis, la tortilla de patatas con jamón. No temáis, que no temáis, cada vez que me lates el corazón. No temáis, que no temáis, la tortilla de patatas con jamón. No temáis, que no temáis, cada vez que me lates el corazón. ¡Visca Catalunya! Capulo són el meu somnis, tot i que ja m'he llevat. Mira, sol no ve a veure'm, quan la lluna s'ha aixecat. Salto i sobre els núvols, sembla que he volat. El meu cor fa pampallugues i no deixa de ballar. Quan posem els peus a l'aire, quan posem el cap avall. Quan et crido a la muntanya, i no t'ho contestant. Quan et faig amb margarides, la mossera, l'amorós. Vull mirar-te als ulls i dir-te que el que sento és això. T'estimo molt, ja tu t'estimo molt. Si estàs en mi desapareix tot el que és trist. Dia gris, el pintes de colors. Fa la lluna i tu que t'estimo molt. Egietako distira, iribarrea ahoan, ezin ditut izkutatu, ikusitakoan, hanka eta eskuetan, gortzean dardara, nire bihotza taupaka, airetzera doa, elkarrekin uzadarra, nagutu dugunean, izkiluan nire izena, irantzun duzunean, irratia piztu eta tonu hauen zutean, begietara begira, hauxe nahi dizut esan. Maite zaitu, maite zaitu, mila patata tortilla. Maite zaitu, maite zaitu, mila eta huerta maite zaitu. Maite zaitu, maite zaitu, mila patata tortilla. Maite zaitu, maite zaitu, mila eta huerta maite zaitu. Apa kuadrilla! Iritsi da, udaberria Euskal Herrira. Eta udaberriarekin batera, Zaldibiako gure laguna, txalo bero bat aientza! Eta beste txalo bero bat, zuentzat. Eskerrik asko, zuen maitasunagatik. Barrubizko musu bat denotza bat biteiru! Eta txokolatezko beste bat! Bat, bi eta hiru!
Eta txikien partez, 7 zeraletakoa, bat eta 3. Bihotza, burua, eskuak. Sentitu, pentsatu. Ekin! Entzuteria berriro. Bihotza, burua, eskuak. Sentitu, pentsatu, ekin! Aupa zuek, aupa herrien lagunak, aupa Euskal Herria! Guazen musuak banatzena! Eta orain musua banatu, titia eman eta pardela aldatuko dizuegu. Guazen, andereño, zoi ere bai! Ametsurdin baten nago gustora, lo hartzean hasten baita niretzat, itxas gora, itxas gora, itxas gora, ametsurdin baten ozeanora, sartuta banoa uinen erritmora, itxasora, itxasora, itxasora. Zabaldu belak eta boga, bandera beltza gora eta gora, olatu gainean joango gara izarretara. Baina nolatan sartu zara, itxasontzian nire gelara, zurekin ez daukat beldurri goazen mundu berrira. Baietz aurkitu baleak gaueko izarretan, eta baietz aurkitu izarrak itxasondoetan. Beldurri gabe bizitzearen askatasuna da, pirata baten altxorrandiena. Zabaldu belak eta boga, bandera beltza gora eta gora, olatu gainean joango gara izarretara. Bihotzean zabaldu dut nire altxorren mapa, eta zure biladoa orain ametsen pirata. Beldurri gabe bizitzearen askatasuna da, pirata baten altxorrandiena. Zabaldu belak eta boga, bandera beltza gora eta gora, olatu gainean joango gara izarretara. Gauero sartu behar zara, itxasontzian nire gelara, zurekin ez daukat beldurri goazen